Kaixo, arratsaldeon, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Azero egiten dugun moduan, agur bat Eusko Ikaskuntza eta Felipe Retamal esatari honen izenean. Gaurkoan, izpide, herri kirolak, horixe da gaur mai gainean dugun gaia. Eta kontu honetaz hitz egiteko gure artean bi gonbidatu. Batetik Aitor Esnaola eta haren ondoan Maria Jose Sardon segituan aurkeztuko ditugu, baina lehenago gure lankidea Jon Martijaren esku gai honen sarrera. Entzun dezagun. Baserrian gero eta gutxiago dira aizkorak eta segak. Beraz, baita segalariak eta aizkolariak ere. Baserritar herri kirolariak gutxi baldin badira, kalera abiatu behar herri kiroletako 18 diziplinak hartuta. Eta nola erakartzen da kalekumea? Futbolari, pilotari, izarrei begira dagoen gazteak nola helduko dio harriari? Dena behar du herri kirolak zulotik aterako bada. Apustua, txapelketak, lehiaketak, erakustaldiak eta telebista. Eta ikastetxeetan arrobia mimatzea. Tira esan bezala, gure artean bi gonbidatu, bata Maria Jose Sardon, judoka eta harri jasotzailea. Maria Jose, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta bestetik Aitor Esnaola, Gipuzkoako Herri Kirol Federazioko presidentea. Aitor, gauza bera, arratsaldeon. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Lehendabiziko galdera, noski, planteatu beharrekoa, zein da herri kirolen egoera? Baten batek esan du herri kirolak gaixorik daudela. Ados altzaudete? Bueno, ez da genik itzein dezaketen honi buruz, hasi berria naiz mundu honetan, eta, bueno, momentu honetan emakumeen aldetik izango nuke gure egoera larria dela, ez? Emakume oso eskaisa gaude herri kiroletan egiten degunak, eta, bueno, hortaz itzein dezaket, ni batez ere. Benik aipatu nahi nuke, ez dakit, orokorrean ez, gizarte hartze baldin badugu eredutza, eta bueno, globalizazioa galako duela utzi elkarrizketa baten aipatu gendune bai, eta aniztasunari leku kentzen dion neurrian, herri txikin bizi eta pixkana kondenatuz doa. Eta bueno, herri kirola hor kokatu genezak lasai aski ez. Globalizazioa kasu honetan jarriko genduke, beste kirol modalidade kasu batzutan zanpatzaile batzuk bai, eta bueno, eta leku gutxi dago. Alde horretik egoera nahiko kritikoa izan bada. Baina bueno, aldi berean ere, globalizazio horrekin hainbat jende bada kritiko. Eta bueno, ni azken urte pare bat hontan mintzat bizizaten gaine zen esperientzingatik eta ilusio garri ere bai. Beti zen berez argizpi bat, aurre aikiko ere bai, eta ni uste egon bada hola. Hala ere, Aitor, disiplina batzuk okerrago daude besteak baino, ez da? Bai, ezagunek ez die, kasu askotan ezagunek eike ez dielako. Eta hor komunikabideak aipatu benitzake. Zeatik ez dien ezagunek. Horrek ez du esan nahi, ni bintzat, uneko argi ikusten nahi naiz, horrek ez du esan nahi egoera txarragon daudenik. Ze etorkizunea behi da, gaur komunikabideetan maiz, askotan, gehienetan azaltzen dinaldie, modalidade konkreto batzuk. Izkora, argie, alare oso gutxi azaltzen dien modalidadeak etorkizunea behi da, lanen hasi eta jendea erakartzeko, nik askoz errexago ikusten ditut adibidez, lasto altxatzea, sokatira, ez dakit, koskola biltzea, ingudea, askoz, ez dakit, xamurragoa bai entrenamentuk, bai hainbat jolas planteatu daitezke kaleko edornor inditzakenak, ze ematen du aizkora inork ezin du lain, bere zailtasunak baditu bai entrenatzeko eta eta bueno, ez dakit. Batzuk naiz osasuntxu ote dauden edo iruitu, azterketa bat egin hasizkeo horra zalduko liek beste hainbat atal, igual ala ez dira adieraziko liukenak. Maria Jose? Bai, kirol batzu, adibidez material aldetik ere zaila dela, ez igual lortzea, ez. Nire kasuan harri bat izatea, ni joaten naizen baserrian, harriak daudelako, bestela neko zaila izango litzateke, ez.
ni neu harri bat egin edo erosi edo lortu, ez? Materiala aldetik ere zailtasuna dagola. Galdera inozoa, zenbat balio du harri batek? Prestatua noski, gado? Ba, ez dakit, baina diru mordoska da, bai, ez dakit, Bai, 600 euro inguru izango dira, segunda ze harri mota den, ez? Baina, hori, inguru horretan ibiliko da, harri baten prezioa, bai. Aldiz dola oso merkea da. Eta bakar batekin zenbatek jokatu dezakete. Ba, bai. Baten batek hori izango zizun, ez da? Kirol batzuk merkeagoak omen direla beste batzuk baino. Ez dakit, horre ere punta ateako nioke. Baloian merkea da, baina baloian ibiltzeko instalazioak, eta herri kiroletan ez dago instalazioik, Mariko Josek esan du. Baserri batea jute omen da. Baserri hori, neurri baten, bai, baserri hor dago, instalazio hor dago. Baina hai da beste inkizun batetako instalazioa erabiltzen harri jasotzeko. Ez dakit, lehen esan dut elkarrizketa hartan ere aipatu den duen, gau eskola dei genizaioke. Berez galestie eta merkea, ez dakit, futbol zelai baten ze kostu du. Edo fulbitoko zelai batek, edo kiroldegin badago pelotaleku, ez dakit. Instalazio kostosok badie, behaz futbola ere, nik usteneko galesti izan badala. Naiz baloia bea merkea izan. Baserria zari garaitza egiten, horrenik ere oso lotua dago, ez da, baserria eta herri kirola, edo loturi daude behintzat. Bai, nik uste baiet, ez. Kultura hori dagoela sartuta, ez, eta agian igual gazteak ez dugu hainbeste ja lotzen baserria herri kirolekin, baina adina daukaten jendia bai, ez. Ez dakit beti da nilotu du egin da, baserriko lanak herri kirolekin eta guaindik mantentzen da, ez? Pentsatzeko era hori, bai. Bai, dudik gabe baserri geragin handi izan du herri kiroletan, baina, gaur honeko baserri ere ikusi beharko genduke, ni ziur naiz hainbat eta hainbat baserritan badaudela, segan, oituak edo adituak ez dien baserritarrak edo baserritarran semeak edo horri buelta bat eman beharren gaude, nik uste. Eta herri kirola baserri mundutik, baserriko langintzatik letorkena izan nik uste badala. Baina horrek ez du esan nahi, baserrikoa da nik edo, ez dakit, baserri eta kalea bereitzen aste baldin badea, kaletarrei eta baserritarrei eskaini behar diogu produktu bat egoki eta erakargarria. Baina jendeak esaten du, ez da pejoratioki gaina askotan herri kirola baserriko kontua dela. Bai, izango da, ez dakit, herri kirola baserriko kontua baldin bada, baserriko koskol biltzen, koskola erabiltzen da, sorotik, hartotik koskola, ados. Jola ziteko beste tresna bat izango zen nik uste bere garaien. Eta baserri nahina kalean ere. Zatik ez dakit. Zuek biak baserrian jaio zarete? Nire kasun bai. Berez jaioa ez, baina bizi bai. Nik justu nire baserritik edo gure baserritik, gure familitik, ez denik jaso alako herri kirolean aitzeko grinoi. Lan bezala etxean lan hori egin bai. Zautza banuen lan hoiena eta hortik bestera. Bai, baina bea, hori hain justu ez baserrian. Kale munduan edo kale giroak gehiago sartu zitzaidan, sartu ziaten, edo zakit. Panorama honekin, sortzen urrengo galdera hauxe da, nola egin edo nola lortu daiteke erakargarri esatea herri kirola gazte munduan? Bueno, ni pentsatzen aurreneko hau egin beharko luke ez dakit zenen aldetik, instituzionaldetik o zenen aldetik ezagunago egitea herri kirolak. Egunero ikusten dugu telebistan futbola eta beste lau bat hiru kirol eta herri kirolei buruzko notiziren bat ikusteko agian azken behin eta oso eskasa da, ez? Eta, leheno gure artean hitz egin deguna, ez? Landu berdala gazteko jendeakin hasi berdala lana hori egiten, ez? Gure adinakin ja, zaila da jendea erakartzea, ez? Horrelako mundu batea, horrelako kirola egitea, ez? Ikastoletan hasi behar da. Gazte jendeakin hasi behar da, gero, ez dakit, 10-15 urte barru jendea egon dadien, ez? Nik uste urte luze askotan,
gizarte eredu alakoa zelako, ez dakit izan nola, baina bueno, iraundu herri kirolak, eta gaur egun ezagutzen deuna, pues, iraupen horren ondorio da. Irauten junda bintzat, nola esango nuke. Eta ez dakit, hemen gure adinekoa dien gazteok, ogean gazteok, egin genezake, pues, irauten jarraitu. Baina horti pixkana ez ere zela etorke. Nogor, Jose aipatu duen bezala, eta lehen pixkat itzekin egon bezala, jun behar da oinarria. Eta nola erakargarri bihurtu herri kirola. Nik hoi hola modu urtan galetuta zuzenen, etortzen zaio, herri kirola ikusgarri nola egin. Nik herri kirola erakargarri nola bihurtu, momentu hontan interesgarriko iruditzen zait. Aurretan, gaztetxoetan, erakargarri nola egin, ez dakit, kirola bea, edo jolasa. Nahi hau nuke jolasa erakargarri izan dadin, lana egin, ikastetxetan adibidez. Eta gero hortik aurreko etorriko da. Baina berez barne motivazioa landuz jolas hori eskaintzen baldin badiogu, gozatuko du ume horrek. Gozatzen du heinean, praktikatuko du. Gero ez dakit hortik kirolari izatea pasako dan, behintzat ezagutza hori badu eta gozatu du, bada zerbait. Hortik praktikatzea pasatzen bada, gero kirola egitea pasatzen bada, ondo. Baina pasatzez bada ere, gozatu duelako ikusle fin ere izango da. Ez dakit, nigor erakargarri egiten dugunean eta gehiegitan, hain behartuak sentitzen galako askotan, juten geha, txapelketa bat, ikustaldi bat, erakustaldi bat, nola erakargarri egin, hor saiatuko geha, baina benetan, nik garrantzi berezia nago niokela, gaztetxoetan, eta egungo eskola kirolak, hain barne gozamena hain zanpatu edauken garaien, eta kanpo gozamenai garrantzi gehiago emate zaion. Eta ez dakitzu, kanpo gozamenai, persona baten kanpo gozamenai garrantzi gehiago ematen dezunen barne gozamena zapuzten aizea. Azkenen kirola norentzat aizea egiten, zure buruarentzat, jolase hori, zure buruarentzat, besteentzat, zein zerk erakartzen zaitu kiroloi egitea, ala beharra da kiroloi egiteko, ez dakit. Hainbat elementu badaude, baina betire, gaztetxetan kokatuta. Esan den garaien, barne motivazioa eta kanpo motivazioa. Ze kasualidade, momentu hontan, aipatu jozu Ronaldinho, Formula 1ko beste gidari batzuk, eta gazteek eredu dituztela. Gaztentzako eredu nork egiten ditu, komunikabideak, neurri handi baten. Justu, kirolari hoien interesa zein da, edo motivazioa zein da. Barne motivazioa, egiten dute, ateatzen zaielako, eta guztua sentitzen dilako, ala kontrato batzun pean daude. Hau da, kanpo motivazioa da. Eta hortik lehen adierazten duna. Momentu honetan, gazteek eredu dituzten kirolariak, kanpo motivazioa askoz indartsua da, barne motivazioa baino. Eta gazteei eredu hoi erakusten nahi baldin bagea, arriskutsu bintzat iruditzen nahi. Barne motivazioa landu gabe, kanpo motivazioa soilik baldin bazaude, oso aukera gutxi dituzu. Izan daiteke, gaitasuna gala dituzulako emaitza honak lortzea, hau da, eliteko kirolari bat edo izatea, edo frakasatu izatea. Eta bada beste hirugarren bide bat, ne ustez arriskutsuagoa. Elitean jarraitu ahal izateko, dopatzea, bidoi aukeratzea. Eta azken alde honetan, eta ne ustez lehenagotik ere, gai hoi hor dago, eta hoi zehatik da, garrantzi gehiegi dulako kanpo motivaziok. Hau da, ez da benetan nik ondo pasatzeko egiten duten zerbait. Egiten dut, nahi dudalako, hauxe ateatzen zait, ez, nina hau behartuta egitea, ahal ezin dudana, eta, arriskutsu da. Bueno, arrazai ematen diot, Aitorri, egia esan, nola jatu, barruko motivazio hori egitea, badago jendea ezakit zen eskutan dagoen, zein dago Ronaldinho horren atzetik, zein dago ze diru dagoen, ezakit marketinga da, edo zerretik ze interesa dauden,
kirol bat izugarrizko hori, izugarri ezaguna izatea eta beste bat ez hainbeste, ez dakit diruagatik dan, edo oze interesa dagoen, o politikagatik dan, edo ez dakit gauza asko aztertu beharko litzateke, ez, ze interesa dauden, ez, agian, hori, telebista baten aurrean egoten geha erdi itxoratuta eta beste gauzak azutzen ditugu, eta gure gainean dagoen jendeari interesatzen zaio, hori horrela izatea, eta ez dakit, ze interesa dauden. Haren kasua dirua ere ez dakiz ematuen, beraz. Nik uste izugarri, ez? Pixkata ere zenen nuke, adibidez, harri jasotzen duzu. Bai. Harri jasotzen den duzu neurrin, gozatzen duzu? Ni mundu honetan sartu naiz guztuan agolako, Gozatzen du lako. Gozatzen dut eta izugarri ondo pasatzen dut. Marigosen kason, gaitasun hori badu, ahalmen hori badu, inguru bat erakusten nahi zaiona, inguru eroso baten sentitzena, gozatzen du. Baina baita ere badaki gozatze ez duen garaien, neurtu zenezake adibidez, baina 10-12 urteko ikasle batek, eta lehengo astean irakurri berri dugu, 14 urtetik gorakok, olimpiadetan parte hartuko duela. 10-12 urteko aur batek, badaki nundaon gozamena, nundaon barne gozamena, nundaon badaki, ez daki. Orduan, behituz ze garai arriskutsutan planteatzen dan, eta gaur eguneko eskola kirola ere, neuztez, hortik akatsa handia ditu, neuztez, eta behar ze garai kritikotan, haigean ume bat erabiltzen, ze interesetako. Kanpo interesetako. Kanpo interesetako esan nahi barne gozamena lehen esate gendun bezala. Barne gozamena baino garrantzi gehiago du, kanpo gozamenak. Noren gozamenak? Nahi publizidadea egiten badit, ni enpresario bezala, aur baten ematen duen kamisetan, zer da helburu hor? Aurroi ezitzea, aurrorrek kirol horretaz, jolas hortaz gozatzea, ala, kanpo interes batzu daude. Marka lortzeko makina bihurtzea, eta horren bestez dirua, ez da? Eta aldi beren, nortasunik gabeko, aur bat aiga ezitzen. Nortasunik izan ez dezan, zeharek ez du ezagutu, gozatzea zer da ez daki? Ez, kompetizioa ez da ona. Hoi da, ez daki aidan gozatzen, aidan sufritzen, ez daki guaindik ze egiten aidan. Eta txarrena, fase garai hortan, pasadar du fase bat, eta da jolas egiteko fase bat. Ondo pasatzeko fase bat, gozatzeko fase bat. Eta bera, beste guztik ala nahi ez bali maue, bazatik ez erreki doletati olago zerbait planteatu. Bai. Egia da aurrek eta gazteek hiru eta ospe horren bila edo pentsatu dirtiratuta anima daitezkera, ez da, kirol batzuk jokatzera eta praktikatzera. Dudik gabe, ni nahiko nukena da, fase horta iristen dien garaiako, ez zita eotea, benetan aurrak, barne gozamen hortan ez zita eotea. Gero, kanpo gozamen hortan, baina aukeratu ahal izango du, konturatu ahal izango da. Baina guk aserako fase hoi anulatzen baldin badiogu, ez dakit ze persona eredua egian zitzen, ez dakit. Ezaten da gaur eguneko gizarteak emaitzak bilatzen dituela, eta horren bestez epe motzeko arrakastak edo epe motzeko lorpenak. Bai, nik esaten dut, askotan esaten dut, urte askotan konpetitzen ondu naiz, eta kompetizioa ez da ona. Ez da ona, ze sufritzen jakin behar da, eta ume batek ez daki, sufrimentu hori nola kanalizatu ez. Eta horrena ikasi egin behar da galtzen. Zailagoa da ikastea galtzen irabaztea baino. Eta umeekin hori ez da egiten. Bizitzen geha mundu honetan, edo honen azea edo alde batea uzten dizute ez. Nik uste denok aldatu behar degula, pentsatzeko era hori, hori, pertsona bat ona izateko, 50 txar izan behar dute ez. Eta 50 pertsona jaitzai, behin ere eskerra ematen edo laguntzen ez. Beti gogoratzen geha,
Hori, irabazlea ataz bakarri gogoratzen gera, ez? Zaila, kompetizioa ez da ona, eta hori, esaten ari ginena, ez? Aurren egin behar dutena da ikasi, jolastu eta ondo pasa. Eta, bueno, gero adin heldu batekin erabaki dezatela aurrea jarraitu eta kompetizio mundu horretan sartu gala, ez? Herri kiroletan ez egiten, ikuste ez dala egiten hori. Eta, bueno, ez herri kiroletan, bai kirol gehienetan ez dala egiten hori, ez? Lehen esan duzun jarraituz, bigarren postuan ere, edo bigarren postua erdiesten duena zer ez gara oroitzen normalean. Ba, oso gutxitan, eta... Oso gutxitan. Listo. Bai. Herri kirolak beti gutxien goen kirola izan dira. Kirol txikia jarraitzaileen kopuru hori begira bentsat. Behar bai. Behar ez dakit. Ez dakit, nik hor zalantza batzuk baitute. Txikie izatea zer dan, handi izatea zer dan, ez dakit. Herri kirol mundu txiki edan, ala besteek neurrizkan poko dien. Hainbat modalidade. Bai. Eta ez dakit benetan naturala zein dan. Beste txiki horrek naturaletik gehiago izango luke. Beste oso biziatu da, inguru biziatu. Eta horrekin ez dut esan naiz, eta aldez aurretik garbi utzi nahi dut, nahi ere futbola gustatzen zaitela, saskibaloia ere bai, nola ez judua, kirol mota, ni ustez gehienak gustatzen zaizkit, eta ikusteare gustatzen zaizkit. Hortik ja gero, lehen esan bezala azken 2 urteetan, ingurun ditute lankideengatik eta abar, eta nire ezitzen nahi handik, sekion bigarren buelta batea ematen hasten naiz, eta hor, hainbat modukin eta hainbat eredukin, da bai, ostras, sufritze da izente. Ez da galdera, ez da erantzun kaskarra, hobeto esan da. Zumere joazen dara, animatu zinen, kirol hauekin astera. Edo nada piztu zitzaizun grina? Egia esan, herriko jai batzutan, herriko jaietan talde bat osatzeko jendea behar zuten, herriko kirolariak kirolari ditu ziguten, eta pentsatu zuten agian ere fizikoagatik, harri bat atxateko nula, eta ni normalean horrelako bai kirola egiteko edo horrelako gauza egiteko beti prest egondu naiz, ez? Eta probatu genuen, oso ondatea zen, izugarri ondo pasatu nun, herriko jaietan, eta jende berri ezautu nun, izugarri maitatua sentitu nintzen, babestua, agian juduan ezagitzen bat urte daramat, eta ez hori pasa, ez? Eta planteatu zidaten ikasi ezkeo serio hartzea kirol hau, eta gaitasunagatik edo gogoagatik edo, jarraitu dut eta gauzak ondo atea dira, ez? Esku bakar batekin konta dezakegu harria jartzen dituzten emakumezkoak, ezta? Bai, zori txarrez miren Urkiola eta ni gaude momentu honetan, ez? Eta hori, zori txarrez esaten dut, Euskadi guztian bi emakumezeik egotea, lastima da. Egia bada ala ere, erreferente bihurtu zaitezkela, ezta? Ez dakiten irekin aitola doz dagoen. Bai, herrikiroloetan orokorren izango nuke emakumeen presentzie kontutan hartuta, oaindik bitxi eiti zaio. Eta hor gaina ez du lotxik izan behar, arraro ikin zaiola neurri handi baten neska hartzen ikustea. Oaindik, gaindikio herreko fase asko ditu. Nik espero hemen oso urte gutxita, ja horren deigarri ez izatea, herrikirolari emakume bat. Eta badaude, trontzalarik eta aizkolarik izan ziren, gaur egun gutxi goengo die, egon badaude, koskol hiltzen, lasto altxatzen, badaude, baina guaindik, aitortu beharren gaude, harritze gaitu, denbora bizia behar dugu normaltasunek hartzeko. Eta momentu honetan, sortuko zaizkio alako perla batzuk, guaindik oso berri da Mari Jose, sortu da, atea da, derrepente, aukera bat ikusi du, eta baina ez olakotatik etorkizune ziurtatuta edukitzea oso zaila da. Orduan, hasi beharko genduke, edo gubintza deseo deuna da, lehen esan bezala, torri gaztetxe eta etorri, eta hortik. Eta, harrigarri da,
zenolako jarrera baikorraken hartzen duen, aurrak, orokorrean herrikiroletako edozein modalidade. Eta hori beti gure alde du. Eta gure txikitasunaren zintzotasun horrek lagunduko gaitu herrikirola beste gune batea ematen. Eskoletan eta ikastetxeetan baztertu da herrikirola? Zagit. Baztertu ez dut uste. Ez dut uste ze oandi aukera oso urri eman zaio. Baztertzeko haineko aukera hori ez du izan. Ja. Eta hori lehen aipatu duten bezala. Aukera eskintzen da momentutik, harrigarrizko harrera ona izan ohi du. Eskoletan egon da herrikirola alako modu prestatu baten eskaini zaio eskolai. Azkeneko urte gutxiotan, aiga eskaintzen, eta hortik lehen aipatu bezala, harrera horren berri badeu, baina gutxi da, eskasa. Oso eskasa da, eta eitea behartzen gaituzten planteamentuki oso landua deko die, eta hor instituzio daude, parez pare. Eta instituzioek apustu egin beharko lukete, benetan gure kulturaren zati baldin bada herrikirola eta herrikirolakin ahoa inbeste betetzen duen garaien, baiatu da momentu batean nun hain zokoratu egoera horte itxidan, behartuta daude inbertsio batek, eta gordinki izan beharko benduke. Inbertsio ekonomiko bat egin beharra dago hemen. Egin beharra dago, ez du balio hau. Berek, oain artekoa esan duen bezala. Iraundu, eta gu bezalako batzuk gehoz gutxigo, irauten jarraituko du azkenen noiz arte. Etorkizunez ziurtatu inoiz ez. Etorkizunez ziurtatu ahal izateko, oinarrin hasten geha. Benetan lanen, hortako gu pres gaude, orokorren ikuste, baina eske horrek eskatzen du ekonomiko bide, bultzada bat ematea, eta hor gabiltz. Burrukan, erdi burrukan, hor gabiltz. Alkar ulertu nahien betide, burrukan eta Hala ere, zuentzat, harrigarria izango da, ez da, Euskal Herria eta Euskal kontuak beti ahotan dauzkaten politikari batzuk kontu honekin aldiz ez laguntzea. Azken finean, herrikirola Euskal Herriaren parte bada, kulturaren parte bada, azken finean. Politikoak nik uste burua beste tokitan dakatela. Herrikiroletan oso gutxi. Ni beste kirolekin ikusi dut, edo, oidan ere iritsia, ez? Agidez pelota, bain dela urte batzutan, ez zainen ezaun nahi, eta, ez dakit zein izan da sartu dana, ez dakit ze patrozinadore edo ze instituzio zein sartu da, diruakin, bestela ezin da egin. Eta, oain, hori, pelotari batek, profesionala da, ez? Zerretik herrikiroletan ez. Ez dakit zeate jo behar dan, edo, ez dakit. Ateak jo behar di, baina zeintzuk ez dakit zein dian, ez dakit. Zate jo eto etorrek. Ateak hainbeste joiteu, ate jo ez dakit hainbeste gehiagin behar duen. Ja jo beharreko, gehiago joa jezke betire, baina ateak irikin behar ditu. Momentutan itxita dauzke ate horren ate zainek, eta ateak iriki behar ditu. Iriki behar ditu, bildurri gabe gaina. Zelen esan duen txikitasun hontan, herrikirolariak, nik esango nuke orokorren, eta zintzotasun ebintza beregan badu. Eta zintzotasun hortaz, ez da emezta aprobetsatu behar. Zinda utzi dana lehen esan duen bezala gau eskolan esku, eta baten borondaten esku, eta ez. Jende hortaz baliatu behar du, baina zabaldu baten mesez. Bai. Futbol zelaiak egiten dira, herrietan, udaletxeek, beste oso bestelako instalazioak ere bultzatzen dituzte, beste egin beste, Jaurlaritzaren kasuan, aldiz, zuek lehen eta esan duzu, ez da zuen kirolak jarraitzeko, bultzatzeko, edo egiteko ez dago instalaziorik. Ez. Ni urmita itzeiten egin ez, eta momentu honetan ez. Eta, nik uste herri gehienetan ez. Oiertuengo sogatira taldean egon ditzan entrenamentu batzuk egiten, eta beraiek bat zeukaten gelatxo bat polea batekin, eta tokitxi bat sogatiran da ibiltzeko, ez? Baina, ez dago instalazioak eta ez dago materiala. Zenbat kiroldegi eukiko etxean, herriero bat bada, aber nondon txirrika bat.
sokatira egeko. Polea batzuk. Jo, eta zema balio polea batzuk. Bi polea behar duen nahikoa, eta kontrapixo batzuk. Sokatiran egiteko. Hoi bai. Gero sokatiran da biltzena magnesio erabiltzen du, eta pista zikindu genezare, mesedez. Zakit. Instalazio hiri erabiltzeko, zikintzeko, puskatzeko, eta berriz konpondin barrik, ez dakit. Oinbesteko bildurre, zakit. Beste kirolekin ere puskatu egiten dira, ez da? Noski, eta puskatu behar du, seinale hona da, erabiltzen da seinale, noski, nik uste, ez dakit. Zakit, hortik, instalazioetara jungean ez, plan estrategiko bat, egin zan, eta, hor da jarraipen batzorde baten eta hor gaude, eta, hortik sortu da herri kirol eskolak, edo zerbait sortu behar duela ez. Eta justu 2007ko plan gintzan gugalako zirri borro bat egin deu, herri kirol eskola jarko luekela, sakondu behar da, eskualde bakoitzen egoera eta nolakoa dan, eta hortik lan hori egin beharko litzeke. Lehen esan duen zela, horrek eskatzen du persona bat horta jartzea, besteik gabe, eta persona hori ordaindu hartzaio, eta guzti. Eske hortik nola bideratzen azte espaldimarea, oso kaso aislatutan, urnitan badaukea, soka bat badaukea, goma dauzkea, gude bat badue, baina oso kaso aislatu, oso ze jarraipen ematen zaio horri. Egituratuta dau, torren ez esaten danak berdin egituratu da ez, baina. Minimo batzuk ez da? Batzen aukera eskintzea. Bai. Harta, eskoletan jolasen da bizkiun, haurtxo edo hiek, eskola orduz kanpo ere, egun ematen aukera esken egin zaioke. Zenbakatu jende guten da pelota, igeriketa, eskola orduz kanpo. Igual esken egin zaioke, alako instalazio zu balin daiteu, errekiroletan, gozatzen jarraikuz, geixi hau ezagutzea beste pauso txiki bat ematea. Eta gero instalazio hortan bertan baldin badake balako entrenamentu jarri ditzaken, ez dakit. Prestatzailea, eta pentsa noaino iritsi gintezken, oso apalki. Bintzat aukera zabalduz, ez da? Hoi da. Bai, aukera ez badena dago alperria. Alperria. Lehen pilota epatu duzu, baten batek esan zuen pilota negozioa delako azken urteotan gora egin duela. Herri kirolek ez dute negozio bihurtzeko modurik? Edo ez dute behar? Nik hemen aipatuko nuke pelotak negozio bihurtu da esku pelota. Hainbat modalidade badaude pelotan hain egoera honen ez daudenak segurure, Bai, egia da, beti hartzen nolako zerbait, prestatzen du enpresa batek bere konvenientzia, eta horrietekin aldiketak egin ateatzen dio. Ez dakit. Herri kiroletan, ez dakit. Bai, momentutan badau beste enpresa bat, urrezko aizkora eta urrezko ari hartzaileek, eta antolatzen dituna eta abar, eta, ez dakit. Hemen, nik lehenago jarriko nutuzke indarrak, eta buru belarri hortan gaude gu behintzat, ahaztu gabe txabelketak, baina oinarrian. Oinarria aurrak, eskolak, kastetxek. Lehen esan duzu harrera ona dela, ez da? Gazteen harrera herri kirolak orkesteko orduan. Oso. Ikusgarria dira, azken zinean. Ikusgarria dira, harrigarria da, modalidade bakoitzeko tresna ezberdinekin, tresna bakoitzakin zema jolas egin daitezkeen, izugarri da. Harrera oso ona da. Hoi beti gure alde izango dugu. Hoi da txikitasunek lehen esan du bezala ematen duen toaietako bat. Eta, aparte esan du, gozea aipatu du, harri jartzen hasi izan garaien maitatu esentik izan. Judun handi sentitu ez du nahi da. Hoi da gure alde dago. Judun zen bandezkaritzen dira. Askoz gehiago, no? Bueno, momentu honetan baina bai dagoela adin bat jendea zuna jarraitzen, ez? Euskadi mailen zaharrena naiz. 30 urte dauzkat, eta aurten Espainiko txapelketa zaharrena izan du naiz, mutilen da nesken aldetik, ez? Azken izanean, lagun neska ginean, neska gehiago gaude. Nik ere irakatxe egiten dut, eta bandereño bat izatea, dezoreña da maizu bat izatea, baina orduan erakarri egiten du hori, ez? Baina horretarako pertsona da umar du hor. Eta ez ikusten da, jendeari esan nahi nioke, judoa eta herri kirola bi mundu ezberdina dirala, baina bilak egin daitezkela, ez? Ez, kasuan. Herri kirolen mundua ikiala. Posible da, ez dakit, eta gaur egun oain dire gehiagitan ikuste sumatzen deula, lehen esan duen horregat izan daiteke, irauten jarraitu da inbeste urteotan, eta horren ondorioz,
ez egiten entzuten da, eta penagarri da, baina bueno, horri emango jo buelta alako hau beti hola izan da, hau lehen hola izate zen, hau hola izan, garai berritan moldatu behar dugu. Itxi ezentzu hortan, ni zentzu honen esango nuke, borondate gobenak jende ni uste irizpidei erabiltzen dula, beti hola izan da, eta neste abiatu ala momentu da, giro bat eman bertza jo, giro bat, eta alako astindu bat, o moldaketa bat, eta hor, lehen esaten ez zinete hariti jarraituz, herrikirola badu alako bentaja, interesgarri bat. Eta bentaja hori da, herrikirola neuzte sentitzen du euskaldunek bere zerbait. Judoa urruti goi zaio, pelotare gure gehiago sentitze dugu. Futbolare bai izan bada, baina da kanpoko zerbait. Herrikirola badu alako, baita hori beti gure alde dugu. Herrikirola bere alde izango du. Launtza emate ziuten bitarten, edo instituzioek indarreko apustu egiteztuen bitarten, basarre jarraituko dugu, eta tira eta burukatzea jarraituko dugu, baina ni uste beak elurtzea jutuzela. Ze kontradizioa, ez? Bai, eta zoritxarrez presio gutxi egiten dio ikustean ez. Baina, gure oldartuko beha, ez da ez, esan nahi nuna bizka, hoi beti gure alde izango dugu. Oain di euskaldunek sentitzu du bere zerbait, bai pelota, pelota, gehienak guain ikusten dalako baino. Baina, xareare bai, eta ez dakit. Eta herrikirola ere. Bai, eta hori beti gure alde dugu. Eta horrek launduko dio hau bizkat, beste kokaleko egokiro batea ematen. Bueno, ni esan leheno, herrikirole mundu ez nuen ezautzen ez zertxore, bazakit, agian noizinka, herriko festa batzutan ikusi zehozte, baina bai, kanpotik ikusten duzu, gizonezko kirol badala, baina gizonak, baina hori ikusten duzu baserriko girua, eta hori kanpotik horrela ikusten da, ez? Gero mundu honetan sartzen zarenean, gauza horrelako gauza asko ez dira horrela, ez? Bado jende gazte pilo bat gehienak, gaztea gabiltzanak, kirol hauetan parte hartzen, eta ez da, nik ez dut ikusi munduain itxia, ez? Inor ezautu gabe, eskuak irikita izan ditut. Bai prentxaldetik, bai udaletxe aldetik, instituzio aldetik, nerekin behintzat, patrozinadorea lortu dut, eta hori, bestua bezala sentitzen ez dakit agian hori emakume gutxi garelako, edo oso onartu izan du naiz, mundu ez ezagun batean, ez? Eta horrek harritu egin hau, hasieratik, eta hori. Hain guztua sentitzea, jarraitzea egin hau, ez? Horrerizi mordoa dago, ez da, batek pentsa dezakek herrikirolaren munduan dagoen pertsonaren perfila, ez dakit, pertsona euskalduna dela, baserrikoa eta erabekoa gainera. Nire kasun baserrikoa bai, euskaldun ere bai, erabekoare bai, baina nire edade gazteko nahiz bendi. Hasi, bai. Ez dakit, gaurko nuen hartze baldin badeu, lehen esan dizute, segalarik hartze baldin badikeu, asko eta asko dira baserrikok. Egi da, ez danak, baserriko bestien segalari badaude. Eta gaina baserriko kaletara nik ez da gaina bereizture nahi. Egiten zen bere garaian, ez da, ere. Eta hoendik ere. Ne usteat, gainditu detela hoi. Ze adibidez, lehen gurten, egiako segalari bate txapelketan parte hartuzun, eta finalea sartu zen. Eta ez da, ez baserritako arragoa bestea baino, ez kaletarragoa, ez hasiberri, ez zarraz, ez da, ganditu garen gaudeik. Nik uste. Orduan, herrikirolarie kokatzen dugu, kasu askotan bai, baina, orduan esan izuten hau pixkat, komunikabideke bai, orokorren herrikirolan inguruko mezu bat ematea tokatzaion garaien, beti ez baino, gehiegitan, zerbait txarra gaztatu dan garaien, zerbait ezkorra dan garaien, guztia da hone ustez nahiko zaharkitu, guztitean eman bardalako atal guztiak hartu aintzat, eta atal bakoitzean ustez behar dalako astindutxu bat, mezu baikorragoa, alaiago eman daitezke, egon badaude, ez da, kaskontan,
Mari Jose atean etiken, komunikabideek eta dudik gabe. Hainbat eta hainbat herri kirolari, hainbat eta hainbat kasu bitxi, daude. Eta hor, jake komunikabide batean gauden, aprotxatu beharko du, ez? Eta eskaeratxoa, eta lako. Hoi baina natural ikusi behar dugu, eta hau da egoera. Egoera eta zoartu behar dugu, egoeratan gauden, nun gauden, eta hemendik aurrea. Hemendik gora beti planteamendu egin berrik, Hortaz, ohartzen gehan neurrin, izugarrizko, nigoi valorazio positibotzat jotzen dut. Bai, hemen etzaio oso gutxi tratatzen da, zaizer. Hortaz, ohartze asko da. Hortik, irten bidea planteatuko dugu. Kezka sortu da, ez da? Zeinen ingurun? Zuen partetik bentsa, bai. Bai, nik uste bai ez bintza. Bai. Eta medioek nola bait gehiago edo gutxiago zuen kezka hori islatu izan dute. Bai, guan hor, lehen esan denez, hainbat eta hainbat neuzez lan egin da, ez du ematen ez errein danik, federazio izenen etorren ez, da, kasuik aipatuko ditut ez, baina hor, hainbat elementu daude, hainbat saiakera egin die, eta behar bat guk ere, geixia holandu behar gendun ez, eta sustapenan ze plangintza aurkeztu den zer, gauz interesgarri asko daude hor, eta eik ez deunak, gure, bakoitze gure lana deu, gure bizimodu deu, eta hortik sobratzen zaiunakin, federazio aurreatetzen saiatzea, hortxe saltzan izateko atzaiu ez. Gogo ez da falta, Ez. Gogo ez da falta eta lan egiteko... Eta ne ustez, herrikirolarik eta ez izanagatik, urbiltzen da jende oso interesgarrikin topo indenik, eta zuharia. Eta emakume baten aurrean gaude, plangintza batez hitz egin duzulen, aurrak omen dira honen ardatzen nagusia, edo beharko litzateke, emakumeen ingurua zera hitz egiten du plangintza horrek. Ez. Horrek hitz egiten du aurrak. Aurretaz. Eta hori ne ustez litzeke beste pausotxo bat, ja ezke hasiko emakumea gizonezkoa. Ez ja aurretaz hitz egingo dugu. Eta aurretaz hitz egiten garaien parte hartuko jolasen aurrak, eta behartuko gaituzte instituzio nola da, txapelketa batzuk antolatzea, eta antolatuko dikeu. Baina horre aurrak parte hartuko du, eta naturalki mutil neska, adibidez dogain bada Kastolan Konfederazioan baitan dagoen proiektua, Xiba proiektua, horren baitan herrien arteko euskal jokoen jardunaldi batzuk egiten die. Zein mutil da zein eska ordezkatzen du herri bat, auzoa dana dalakoa. Guztirik jende guztietatik. Trontzan, harri jasotzen, lehengon bergarantzan, arraunen erak uzien, sokatiran, zein mutil da zein eska. Guztitan parte hartzen du. Guztien gana moldatzen da joko hoi. Guzti hartzen da parte. Eta nire ustez, kaso askotan zorioneako, igorren adibidez, neska oso gaztek, harri-garri da harri nola jasotzen zen. 34 kiloko harri da, berdin dinei. Harri jasotzailea da. Baigorrin. Bai. Eta lehengon bergaran beste inbeste. Momentu honetan lehen esan bezala, eroitzen ga joko hortan, deigarrik intzaio, nola jasotzen. Nire ustez iritsiko egun bat, esango duena, harri jasotzeu eta kitxo. Bai, ez da arraroa izango, ez? Momentu honetan hori gutxi daudelako. Hori da, momentu honetan arraro... hori normaltasun bat izatea. Bai, eta hori denborak emango gaitu horta, eta segun denbora hartan lana nola ikien bueno, ze saiakera, ze bidetatiboa zen. Baigorria aipatu duzu, zein da iparraldearen egoera? Iparraldearen egoera, ez dakit, hemen nahiko kritikoa da, eta hane bai. Han indar gehiena duena sokatira taldek eta bar, eta sokatira talde, gero iparraldeko jokota, Trontza, Koskola, Gurdi, Elasto altzatzen. Egon badabil. Han gehiago da, udara garaien, frantzesak etortzen dien garaien oporretan, haiei erakustaldi gehien zaizkie. Hortik erabiltzen duen izena Force Basque, olako. Bai, da guztia dau erakustalditan. Eta, iaz adibidez zazpi errebeletako txapelketa ere Baigorrin izan zen. Modalidade bakoitzeko txapeldunek bere lurraldea ordezkatzen du. Zazpi errealetako, orduan, txandatu zuten da, iaz Baigorrin tokatu zen. Ez da, 2000 laun ozertzien ikuslek. Harrigarri da, udaran,
oporreta entortzen diren frantses guztioi, entortzen diar kirola, forze baske. Daukea barneatuta alako, bertako, tipiko bat baliz ezela. Gero hortik aparte, bakizu. Afama hori dakagu ez. Kanpoko jendeari galdetzen duzu, eta Euskaldunak oso langileak omen geha, oso zintzoak, gogorrak hori folklorea. Eta gogorrak esaten dute. Bihurtu daiteke, ez da? Afama hori dakagu ez. Bai. Folklorea bihurtu daiteke, nahiko bihurtu dengo da kasu askotan, hortaz ere baliatu behar du. Horite kontuta hartu behar du, ez dakit. Bueno, 2000 pertsona ez da gutxi. Harrigarri da. Bere izin impresioa da, ez dakit. 2000 persona hemen etortzea alako apustu handi baten, eta deigarri da. Baizu, iaz, abuztun, Baigorriko plazan 2000 daun. Oida, gero, errekirol zalea? Ez. Oporreta etorri zien, Euskal Herria, eta eta aukero izion, eta danak etortzen die, bertako folklorea baliz bezala, lehen aipatu ezen bezala. Hori hor da, hortaz ere baliatu daiteke hainbat esperimentu ditiko. Biharko baintzat. Du dira, Etorkizuna, Aitor, Maria Jose, nondik pasaten da? Etorkizuna. Ni etorkizunari ez nioke begiratuko ez. Momentu honetan dagoena hobetu eta jarraitu. Ez da gutxi. Bai, ni uste jarraitu. Daunai jarraitu aldan eokina eta hobetu zuta bar. Eta etorkizuna igual den aipatu deuna. Etorkizuna ziurtatzeko gaur hasi oinarrin txikiekin. Hori da, lanen. Txikiekin lanean hasi. Eta etorkizune argi oilune, oso argie. Oso argie, eta gainean ustez parte hartzen dunak gozatuz. Eta etorkizuna argituko horrek. Baldin baite, ez dela. Pentsat gaur hemen eserik gara, honetaz hitz egiteko, espero dezagun, beste hainbeste lekuetan eseritzea, hitz egitea honen inguruan, eta jendeari pentsat, hori, dei hori helaraztea. Du gabe, eta jendeari orokorren, noizbait probatzeko aukera bilatu dezatela, zen momentu honetan bilatzea kondenatu da daude, bilatu dezatela eta probatu dezatela. Eta konturateko die zeinen elegantea da errekirola. Egunen batean bilatu baino eskaintza gure eratortzen den. Ja, da. Maria Jose Sardan, eskerrik asko gurekin izategatik. Zuei, bai. Aitor Esnaola, eskerrik asko. Urrengo arte. Urrengo arte, bai. Urrengo arte. Eta saioari amaiera eman baino lehen, entzun dezagun Eusko Ikaskuntzatik datorren albiste bat. Eusko Ikaskuntzaren Rie Baldizkariak mendeurrena bete egin du aurten, eta DVD bat kaleratu izan dugu, non 1907tik argitaratutako zenbaki guztiak biltzen dira. Hau dela eta, eskaintza berezi bat egin nahi diegu herri irratiko entzuleei. Eusko Ikaskuntzara deitzen duten lehen 10 pertsonek DVD-a doainik jasoko dute. Telefonoa 943 31 08 555. 943 31 08 555. Tira babakizue, DVD hau doainik eskolatu nahi izan ezkero, telefono zenbakia hause 943 31 08 555, 943 31 08 555. Eta gurekin bestetik harremanetan jartzeko bi bide, bata irubepikoitz eusko-ikaskuntza.org eta bestea eusko-ikaskuntza abildua herri-irratia.com. Besterik ez goeldatik, dorneste arte, ondezan.